Baina izan berko luke, leku seguru bat, berdintasuna bermatzen duena, espazio feminista bat, jarrera matxistarik ez dagoen leku bat, patriarkatu asistitzen ez den leku bat, industriak ja lehia jartzen du. Uste dut, zorionez, ez garela hortan sartzen eta badagoela sare bat, eta aprobetxatu behar dugula, eta agian askotan kostatzen zaigula guri ere sare horren bila joatea, ez? Eta guri zalantzen jartzea, ez dakite mikrofono bat, imaginatu hemen dago, eta niri iruditzen zait, pandera ondo entzuteko, hemen egon behar duela mikrofono horrek bai modut, mugitu, ez? Bai. Ezkenean, ez, baina hori horrez, hori beste aldean, ez, beti jartzen dugu hemen. Ez, baina hori beste aldean hobeto entzungo da. Ez, dago gizon bat, senyoro bat, kontzertuen eta kritikak egiten dituenak, eta adibide bezala, untzak bere azken kontzertu eman zuenean, lehenengo paragrafoan bertan jartzen zuen, eta una deskarada Josune, y una rekatada Uxue. Irakurri nuen. Ongi etorri beste atal batez leku baten bila podcastera, aurrekoan esan bezala, Iraia Kanbra naiz, eta hemen gaude beste atal batez, musika industriaren erronkak aztertzeko, eta batez ere betiko gaietan sakontzeko emakumeen rola Euskal Herriko musikaren industrian. Gaur egun badakigu emakumeek oraindik presentzia urria daukatela estenatokietan, ekoizpenean eta batez ere kudeak eta rol estrategikoetan, eta horrek erakusten du ez dela nahikoa emakumeak bakarrik musikan egotea ikusgarritasuna eman bertzaiela, aukera berdintasuna bermatu bertzaiela eta beraien ahotsa ere eman bertzaiela. Eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Eneritza Ulestia, bea gaztetatik trikitilari txapelketetan ibili da, Kepa Junkera eta Sorginakien ere ibili da, Neumak taldean ibili da eta gaur egun bakarkako bidea jarraitzen du. Eta kazetari ere bazara, kaixo Eneritza. Kaixo, Iraia, oso ondo, zu? Ondo, ni ondo. Gustora. Egia esan beste atal bat eginez, gustora. Oso ondo, nire minuteaz. Pozte naiz. Nik beti podcasta galdera berarekin hasten dut. Badakizue, entzulei ere esango diet, podcast honen izena leku baten bila dela, eta izenak esaten duen bezala, emakumeen lekuaren bila gabiltza musikaren industrian. Zuretzat zer esan nahi du emakume musikariek leku bat izateak? Leku bat izateak edo nolakoa izan berko luken leku horrek, ez? Piskat hori pentsatzera edo eramaten nau. Eta etortzen zaizkit ideia pila bat burura, Baina izan berko luke leku seguru bat, berdintasuna bermatzen duena, espazio feminista bat, jarrera matxistarik ez dagoen leku bat, patriarkatu asistitzen ez den leku bat, eta horien atzetik datozen ideia guzti horiek bermatzen dituen leku bat, ez? Gaur egun ez dagoena. Bai. Zure ibilbidearen biografia txiki bat egin dut, baina zuko beto azalduko duzu. Neumak taldean hasi zinen, orain N moduan ere aurkeztu zara. Zein izan da zure ibilbidea musikan? Musikan ibili naiz umetatik. Gutariko asko bezala, ez? Solfeo, eta gero abes batzan ere ibili izan du naiz, agian horra zen nintzen serioxeago abesten edo abesten ikasten, ez? Umetan hori, txeko telebistako mando hartu eta abestu eta listo, eta bai. Eta gero hasi nintzen pixka bat, hori abes batean abesten, gero Kepa Junkera eta Sorginak proiektuan, agian hori izan zen lehenengo proiektu serioa edo esango dugu, ez? Profesionalki ez, ze hasi nintzenean 17 urte nituen eta ikasten ari nintzen, ume batzu ginen oraindik, ikasten ari nintzen hortaz. Baina, bai zen zerbait serioagoa eta agian horri ikasi genuen ere zertzen ez musika profesionalki edo bizitzea, konpromiso batzuk edukitzea lan horrekiko, azkenean lan bada, ez? Ziurren igare hartan esango nuke hobby bat zela, niretzat. Ja, orain pentsatzen jarrita, aste guztian zehar unibertsitatean egon eta aste bururo kanpoan kontzertuak egiten egotea, gian bazen lanbide bat, ez? Badalana, bai. Hortaz, horra hasi nintzen pixka bat serioxeago edo profesionalki zer den ikasten, eta gero Neumaken proiektua etorri zen, horiren nire aldetik bintzat bukatu da. Eta araen, hori izan aukera bat latxamarekin zerbait egitekoa, gehiago izan zen
laguntasunetik, rollo honetik, baina egia da ilusio egiten zidala zerbait egitea, bueno, salsera gutxa naiz. Hortaz, beti daukat holtza batera igotzeko gogoa, edo beste gogoa, edo dantzatzeko gogoa, eta momentuz hori ez dute ezer deskartatzen, ez dizut gezurrek esango, nire helburuen artean bai dago noiz bai zerbait egitea, eta, bueno, beti hortxe nire ez dakit buruko pantailan dagoen pestainatxo bat, hori da, eta agian iritsiko da. Behar bada, iritsiko da, eta espero guk ere iristea. Askotan entzun dugu emakume talde batek feminista izan behar duela, edo zerbait berezia izan behar duela, kasu honetan Neomak ere emakumez osatutako taldea izanik, seguraski estereotipo horietan ere sartuko zinaten, naiz eta gero gizonezko taldei etzaien hori eskatzen ez. Zure esperientzian nola hartu izan du publikoak emakume talde bat holtza gainean jartzean? Begira, hau galdetzen didazunean, lehenengo gauza etortzen zaidana da zerbait oso positiboa. Eta esango nizuke oso harrera ona izan zuela eta dukala oraindik ere taldeak, publiko aldetik oso erantzun ona jaso izan degula beti. Eta gero joaten naiz beste toki batera, eta da beti entzun izan ditugun iruzkinak, izan direla, ze pasada, 7 edo 6 emakume holtza gainean, ze ausartak, ke guai. Harriduratik eta zerbait excepzionala izango balitz ezala. Zoritxarrez bada, baina zergatik da excepzionala, ez? Ez dakit adibide bat jartzearren, eta beraien aurka ezer izan gabe, baina ETS gizonez osaturiko banda bat da. Eta ziur nago, inoiz ez dietela egin iruzkinik edo komentariorik, esaten, ze pasada, ez? Zakizan badiren, imaginatu, 10 gizon holtza gainean, ke pasada. Eta guri bai, eta agian momentuan, ez dakit, bagara kontziente, baino, agian ez dugu hain argi ikusi nahi, eta ez zara hortaz konturatzen, eta eskertzen dezu pila bat iruzkin hori, eta esaten dezu, eskerrik asko, sei emakume holtza gainean. Baina guazen atzera, ez? Zergatik da hori pasada bat. Zergatik da berezia, ez? Claro, zergatik da hori berezia. Hori da berezia ez delako ohikoena. Eta, claro, gero pentsatzen jartzen naiz eta zergatik ez da ohikoena, ez? Eta superatzera egin behar dugu hor. Igual ez da ohikoena, beti ohikoagoa izan dalako, 15 urteko 5 mutil lokal batean musika egiten egotea, ze igual etxetik inposatu digute, ikasi zerba, isartu unibertsitatean, etorkizuna, claro. Zure etorkizunean pentsatu, baina laboralki eta laboral hortan ez etzen musika sartzen. Hori 15 musika urterekin. Bestela hobi moduan izan. Claro, ez dakit 28 urterekin eta guraso izan nahi badezu, ziurrenik, kanpotik entzungo dizune izango da, baina orain aurraren zaintza jarri erdigunean, eta agian musika utzi behar dezu denbora batez, eta gero 50 urterekin izango gea, helduegiak holtza batera egotzeko agian, ez? Orduan, claro, zergatik da excepzionala edo berezia ikustea 6 emakume holtza gainean, ez delako ohikoena eta ez ohikoena, gizarteak eta patriarkatuak, eta guzti horrek ez digulako guzten. Ez dulako laguntzen. Hori da. Batzuetan badirudi emakumen arteko elkartasuna ez dela beti erraza, uste dudalako, musikaren industriak eta bai gizarteak lehiakortasuna jartzen duela emakumeen artean, batez ere emakume musikarien artean. Zure esperientzian existitzen da gaur egun Euskal Herrian emakume musikarien arteko sare bat edo babes moduko bat? Bai, esango nuke baietz. Eta zehaztu nahiko nuke, hau dena nire irizia, baina zehaztu nahiko nuke lehiakortasuna bultzatze duen faktorea industria dela. Azkenean, ez dakit musika jaialdi baten, 5 talde jo behar badute, eta 5 talde horietatik bakarra baldin bada emakume baten proiektu bat, bultzatzen gaituzte lehiatzera zein izango den, ez, emakume hori jaialdi horretan sartuko dena. Edo ez dakit, egunkari baten portada baten musikariei elkarrezetak egin behar badizkie, Durangoko azoka ez dakit, oraintxe pasatu da, adibidetzat jartzearren, ez? Berdina, 5 elkarrezetak egin behar badituzte, eta bakarra edo 2 baldin badira emakumeen proiektuenak, hor azkenean nahi gabe ere, ez? Industriak arrakastatzat
hor puntan jartzen duen arrakasta horretara iristeko, zaitela iruditzen denik arrakasta bakarra edo arrakasta, baina esan nahi dut horra iristeko jartzen gaituzten lehian. Ze gizonezkoen proiektuentzat agian daude 5 toki eta emakumezko proiektu batentzat agian dago toki bakarra. Orduan, industriak ja lehia jartzen du. Uste dut zorionez ez garela hortan sartzen eta badagoela sare bat eta aprobetxatu behar dugula eta agian askotan kostatzen zaigula guri ere sare horren bila joatea, ez? Bueno, hor dator ere bakoitzaren autoexigentziak eta bakoitzak zer pentsatzen duen, ez? Baina ulertuko dira agian zein naiz ni, ez? Honi idazteko eta honi buruz iritzi bat eskatzeko. Edo laguntza eskatzeko. Edo laguntza eskatzeko eta uste dut aprobetxatu behar dugula hori. Zure kasuan talde baten parte izateak eta emakume talde baten parte izateak lagundu dizu sormen prozesuan? Bai, talde baten barruan egotea edo gauzak bakarka egitea da oso desberdina. Hortaz, ikasten dira beste dinamika batzuk. Egia da, zorionez emakumeen talde baten egotean agian kontzientzia handiagoa dago, naiz eta iritzi desberdinak egon denogoaz, ez, pixka baten bide berdineruntz, eta bai, ikasi ditut gauza asko, ikasi dut mundu guztiak ez duela lan nik bezala egiten, bai, hori garrantzitsua. Dinamika eta metodo desberdinak daudela, jakin behar dela delegatzen, eta batez ere entzuten, ondokoari entzuten, eta, uste dut, emakumeok, ia guztiok, baukagula gaitasun hori, entzutekoa, ez? Eta hori da politena, eseritzea, sorren prozesuan baita ere, eseritzea, bata besteari entzutea, eta ea hortik zer ateratzen den. Orduan, erronka bat da, askotan pentsatzen dute, agian gehiago naiz ni ez dakit gauzak bakarka egitekoa, pixkat Hitler txiki naiz. Uste dut denok pentsatzen dugula noiz aitori. Bai, batzuetan errazago iruditzen zaigu gauzak bakarka egitea, beste batzuetan eta laguntza beharrezkoa izaten da. Claro, behar dugu laguntza. Behar dugu aprobazioa. Bai. Beste meloi bat. Bai. Ez? Behar ditugu beste ideia batzuk. Bai, eta iritzi ezberdinak ere ikusteko behar bada zure ez dela ondo dagoen bakarra. Orduan, garrantzitsuna iruditzen zait, sormen prozesu batean eta taldeka egin behar den zerbait alima da, izatea, espazio seguru bat, eroso zauden espazio bat, zure buru epaituko ez duzuna eta gainontzeko ere epaituko ez dutena, eta hortik ateratzen dira gozapia bat. Eta adibidez, zuretzat talde batean funtzionatzea, eta batez ere emakume talde batean funtzionatzea, espazio askatzaile bat izan da, edo presioa ere sentitu duzu azkenean nolabait Euskal Herrian emakumeen ahotsa ordezkatu behartzen dutelako? Esango nizuke biak. Agian askatzailea da, jada lan eginda dukazunean, ez? Niretzat askatzaileena da, goltza batera igo, eta libre sentitzen nahi dudan egiteko. Orain abestu, orain irrintzi bat bota, orain perreatu. Berdin dut. Jantziko naiz nahi dudan bezala. Baina agian horra iristera arteko bide horretan, ez? Hor dator presioa, hor datoz beldurrak, agian ez zaigu emakume guztioi pasatuko, ez? Baina ez dakiten irudi bat, estetika baten atzean, ez? Askotan entzun ditugu komentarioak argazki bat ikusita, begira, ze guapa dauden, edo ze arropa guaia, edo ze estetika guaia, ea zer egiten duten. Bai. Ez? Bai. Ea estetikan lortu duten maila horretara iristen diren musikalki. Gizonezko izalantzan jartzen zaie. Agian kritika egiten zaie, hori ere egia da, ez? Norbait ikusten dugu, gizon bat ikusten dugu, pixkatxo bat gehiago ez dakit bat jantzita, zainduta edo. Estetika bat gehiago zaintzen. Hor dago beste arazo, beste maroi bat, estereotipoa, eta guzti hori. Baina ez dakit gizartea galdera egiten ote duen, gero musikan iritsiko da hortara. Eta uste dut, emakumeon kasuan, bai gertatzen dela hori. Eta azkenean, iritsi zaitezke sinistera, bagian zarela bakarriko hori. Ez? Bai. Eta gero, izan behar dezula, kasik perfektua. Holtza batera igotzeko. Ez?
aurrekoan pentsatzen esaten nuen, askoz ere arrotzagoa egiten zaigu, uste dute, edo gizarteari arrotzagoa egiten zaio, zuk zer deritzozun. Gizonezko bat, holtza baten gainean, zerbait mediokrea egiten ikusten badugu, isto ez? Emakume bat ikusten badugu zerbait mediokrea egiten, edo ez hain ondo, edo... Eske ez dute alkoholismoan sartu nahi, ez dut, baina bueno, lortzen didazu, ez? Egokiak iruditzen ez zaizkigun jarrera batzuk, adibidez, imaginatu. Edo ezain perfektua, gizonezko bat ikusten dugu, eta bueno, eta emakumezko bat ikusten dugu zer. Kritika ugari. Bai, guk Ainhoa Bitoriaren atalean ere aipatzen genuen ez, askotan oholtza batean igotzean gizon talde batek sekulako espektakula ematen badu, espektakulo horrekin geratzen zarela, baina emakumeak berdin egiten badu, geratzen zara irudiarekin, ze ahotsa nola erabili duen, afinatu duen, gauza gehiago kritikatzen dira, ez? Bai. Eta hor nik uste dut aldea nabaritzen dela. Esaten genuen, ez? Euskal Herri mailan esango genuke emakume artista guztiek sekulako ahotsa daukatela. Eta gizonetan askok espektakuloa eskaintzen dute. Bai. Eta hor nik uste talde handia nabari dela. Bai. Azkenean, privilegio batetik igotzen dira holtzara. Eta hori hor da. Taldearen ostean bakarlari bezala ere esan dugu ene moduan aurkeztu zinela. Askotaran bakarlari izateak ez hitz egite genuen askatasun hori ematen duela dirudi, baina egia da bakardadea dagoela, erantzukizuna zurea dela, eta zure gain hartzen duzula talde baten ardura guztia, kasu honetan. Ez dakit zein izan den zuretzat bakarlari moduan hastearen esperientzia hori? Eskertzen dut, zuk ikustea, hasi duela bide hori, zen nire buruari ez diot hori. Hori sinisten uzten, hortaz, eskerrik asko, eta hor konturatzen naiz, badaudela beste gauza batzuk, lehen esan dudan hori, ez? Ez dakit nola den, impostorearen sindromea, edo ez? Ez diagula gure buruari uzten esaten, niri asko kostatzen zait esatea musikaria naiz, edo abeslaria naiz. Nire buruari esaten diot, ez olima daukat proiektu zehatzen bat, edo publikoari begira ez olima daukat proiekturik, ez naizela musikaria, edo ez naizela abeslaria, hortaz, hor sartzen da, bueno, beste gauza bat, baina uste dudana ere, emakume hoi gehiago pasatzen zegula, eta zerbaitengatik da. Bai. Orduan, zailtasunak lehendabizi nik nire buruarekin, epaitzearena eta guzti hori, baina uste dut hori dena datorrela, orain arte aipatu dugun guztiaren ondorio dela, ez? Zerbait kaleratzekotan, zerbait ona behar du izan. Bai, ezin duzu edo zer gauza kaleratzen. Claro, eta gaineran dator beste gauza batzuk egitetik. Eta maila ere mantendu behar da. Eta jendeak zer espero du. Jarraitza estilo horrekin. Bai edo ez, agian ez da nik nahi duena, edo bai, Baina jendeak zer espero du. Jarraitza estilo horrekin, egotea holtzan beste proiektuan egoten nintzen bezala, izatea itxuraz lehen nintzen bezalakoa. Segurazki. Orduan, guztionek ez du laguntzen, ez? Ni beti imaginatzen ditut hemen buruan mamutxoak. Bueno, mamutxoak eta bien eritz. Bai. Ona eta txarreza. Eneritz Rottenmeier, ez? Bai. Eta bestea dena pixkat, eta Rottenmeier horrek esaten dio, kontuz. Ea zer egiten dezun. Gauza mediokre bat egiteko ez egin. Orduan, hortxe gaude, gatazka konstante batean. Normala, iruditzen zaitek esan. Garrantzitsu iruditzen zait galdetzea, egia da, ene moduan esango nuke abesti bat kaleratu duzula, eta ez dakit, galdera hau bakarlari moduan edo talde moduan ere erantzuteko, sentitu duzu emakume izateagatik zuri pertsonalki beste exigentzia batzuk eskatu zaizkizula, adibidez gizonezko bati eskatzen ez zaizkionak, irudi aldetik, estetik aldetik, ahotsaren aldetik? Esango nuke baietz. Agian ez dauzkagu adibidez zehatzak, ez? Ez zaite etorri gizon bat, senyoro bat esatera auta horrela egin behar duzu. Baina nahi gabe agian bideratze gaituzte hortara, ez? Bai. Eta agian ez dute kontzienteki egiten edo bai, klaro,
Bai, hor kontzientzia, dator betikoa, ez? Azkenean, ez dakit, lokatza dago guztion gainean, osea. Bai. Dano gaude lokaztuta. Gero da, zein konturatzen den lokaztuta dago nala ez, eta zeinez, eta guzti hori. Baina, bueno, badaude exigentzi mota batzuk, emakume bakarrik eskatzen zaizkigunak. Bai, niri adibide moduan etortzen zait, Anene Gerolaren atalean bera ikapatzen zuen, ez? Kontzertu baten ondoren, gerturatzen direla behar bada gitarra jotzailearen gana, eta esaten diotela, ostra, soloa, ze ondo, ze gitarra polita, ze ondo jotzen duzun, eta bere gana gerturatzen direnean esaten diotela, ze soineko polita, ze ahots polita. Ta uste dut adibide horrekin oso argi geratu zitzaidan, zer nolako desberdintasuna dagoen, eta uste dut jendeak behar bada ez du kontziente egiten, nahi gabe egingo zulako, eta kontziente bada, ostras, begiratzeko zerbait da. Baina hor uste dut konturatzen garela ere, gizartean, ze errotuta dauden olako gauzak, eta zen normaltasunez jokatzen diren. Bai, eta okerrena da, edo pena handien ematen didana da, hori esan dionak, uste duela hori dela ohikoena. Eta hori esan dionak, ziurrenik, benetan fijatu dela bakarrik soinekoan. Bai. Eta, nola esango nuke, hasieratik sinistu duela edo pentsatu duela, hanek ongi abesten du, ongi abestu behar du, eta jazta. Hanek kontzertu horretan, soineko zoragarri horrekin, ez dakit, notaren batean faiatuko balu edo letra azten bazaio, bai. Edo gaito bat ateatzen bazaio, pertsonari fijatuko litzake hortan. Fijatuko litzake soinekoan eta akatxean. Bai. Baina kasu horretan, ez dakit nola esaten den, ematen dugu por hecho edo, ez? Bai. Ondo abesten du, ondo abestu behar du, hori da disko bat jartzea bezala, disko bat jartzen dezunean zuko da gizorra akatsik ez dela gongo, ez? Playman eta listo. Hortaz, noa nogen ikustera, hane dago holtza gainean, izugarrizko ahotsakin eta izugarrizko talentuarekin, eta nida kasentzazio eman diotela playri, horrek ondo egon behar du, eta orduan fijatzen ez beste gauza batzuetan. Sentsazioa baina gehiago esango nuke dela espero duzuna. Espero duzuna hori da, hori espero da. Eta neumaken kasuan ere esango nuke, estetika zaintzak eta hori ere ekarri izan duela, ez? Ze guai, ala, ze hilo horrazkera, ez? Gainera neumak bada talde bat irudia eta estetika asko. Claro. Eta agian, izugarrizko kontzertua izan da, zu zaude superpozik, eta hori esaten dizute. Eta momentuan bai, eskerrik asko gero esaten dizu, ostras, honatzean zer, ez? Eta ez bakarrik publikoak. Gero, ipatu dezu hasieran, ez? Ez bakarriko holtza gainean dauden pertsonetan, kudeaketan, lantaldeetan, ekoizpenean. Hor, detaile asko ematen dira. Detaile matxista asko. Zakila dana da, pertsona horiek kontzienteki edo inkontzienteki ingo duten, baina pena bada. Guri gertatu izan zaigu, 6 emakume egon holtza gainean, esango dugu gainontzeko guztiak edo gizonezkoak, eta ni baliman dago oraintxe bertan hemen, ez dakiten, ere panderoarekin edo soinu frogan imaginatu, uste dut nik baino hobeto inork ez dakiela nun nahi dudan mikrofonoa. Gero nora mugituko nahi zen, eta ematen dira kasuak non pertsonari berari kasu honetan azpimarratu behar da emakumeari berari galdetu beharrean, ondoan daukazun gizonari galdetuko diote, hauek mikroa nola behar dute? Gero ateatzen dira kanpora? Galdetu neri, ez? Nik badakit, zer behar dudan. Bai, uste dut, kontzertuetan eta soinu frogetan asko ikusi dela, askotan pentsatzen dela emakumeak ez dakiela, ez? Adibidez, orain dela hilabete batzuk atera zen Loren Ekane. Bai. Belakoko bajista esanez, berari kontzertu askotan gertatu zaiola, etortzea soinu teknikaria berari azaltzea, nola entxufatu behar duen bajua, nola jarri behar duen, eta berak esaten zuela, hau da nire bizitza guztian zer egin dudana, badakit nola egin behar duen, ez zait inor etorri behar, ez zait gizonezko bat etorri behar esatera, hau horrela egin behar da, ez? Claro. Eta hori bakarrik emakume hori pasatzen zego. Claro, bere taldeki gizonezkoei inork ez dio esango baterian nun jarri behar zaizkion mikroak, gitarra nun entxufatu behar duen, nun jarri behar duen, inork ez dio hori zalantzan jarriko. Bai,
Eta guri zalantzan jartzea, ez dakit mikrofono bat, imaginatu hemen dago, eta niri iruditzen zait, pandera ondo entzuteko, hemen egon behar duela mikrofono horrek bai modut, mugitu, ez? Bai. Zeran? Ez, baina hori horrez, hori beste aldean, ez, beti jartzen dugu hemen. Ez, baina hori beste aldean hobeto entzongo da. Ez. Bai. Eta gertatzen dira horrelakoak, eta agian momentuan ez zara inbeste konturatzen, baina gero, eta konturatu egin behar gara, eta kontzienti izan behar gara hortaz. Eta moztu behar dira. Eta moztu behar dira jarrera horiek. Bai. Hori ere ikasten joaten gara. Bai, esperientziak uste dut asko egiten duela. Bai. Behartuta gaude ikastera, zoritxarrez. Bai, behar bada lehenengo bietan ez duzu zer esango lotxagatik, eta egingo zu berak esaten dizuna, baina ja 10. behar bada ahotsa altxatzea ere. Beharrezkoa da. Lehenengoan altxatu behar da. Bai, baina egia da esperientzia ez baduzu eta artista berria da, munduan berria baldin baza zailagoa dela. Bai, gehiago kostatzen da. Bai, horri aurre egitea. Bai. Txikitu egiten gaituzte. Bai. Ez da txiki sentitzen garela. Bai. Sentiarazten gaituzte txiki. Bai, eta uste dut hori azpimarratzea oso garrantzitsua dela gaur egungo gizartean. Gaurko saioan ezin genuen saiestu gai bat, musika eta amatasuna, izan ere ama izan zara berriki, zoriondu behar zaitu gorrengatik. Musikaren munduan normalean egia da, etengabeko mugimendua dagoela, lehen aipatu duguna ez, Kepa Junkera eta Sorginakekin astean zehar, lana, asteburuetan kontzertua, gainera gauetako lana izaten da, proiektu berriak, eta askotan ez dago lekurik eguneroko zaintza horretarako ez, lehen aipatzen genuen zaintza horretarako, edo, kasu honetan familia ardurak betetzeko. Ezakit, zure esperientzian edo ikusi edo bizi duzunaren arabera, erraza da gaur egun musika eta amatasuna uztartzea? Ez. Ez da erraza, edozein lanbiderekin ez da erraza. Hortik hasita? Konziliazioa, hortik hasita. Bai. Ni oraintxe bertan amatasun bajan nago, eta ona etortzeko odisea batez, baina antolatu behar izan naiz, bai. Ez? Beste herri batera joan, umea monarekin utzi, eta bueltet ez dakiz zer, eta kotxean entorrela, baina egin behar dut, egin behar dut, tio, bai. Baina, ez, zalantzak hartzen duzu gauza horiek. Nire umeak dauzka bilabete. Denbora askorik, oraindik ari naiz pixkaten ohartzen zer den hau, ez? Bai. Eta nola bizitzen den guzti hau, eta nola bizi nahi dudan guzti hau. Duela urte batzuk, galdetuko bazenit, galdera berdina, ziurrenik erromantizatu egingo nuke egoera. Bizi duzun arte. Eta esango nizuke, posible da, claro. Bai. Amatasunak, ez du egingo nik musika guztea, edo ez, posible da. Bueno, posible da segun. Bai. Hasteko laguntze dagokionez, normalean musikariak edo autonomoak gara, edo enpresa bat sortu dezakezu ez, proiektuan bertan, baina normalean, ia musikari guztiok, esango nuke ez dakite, baina autonomoak. Orduan, ama izaten zaren momentuan, amatasun bajaren dirutxo hori izango dezu 4 hilabete horietan, baina ondoren, edo kontzertuak egiten dituzu, edo ez daukazu soldatarik, eta autonomoen kuota ordaintzen jarraitu behar dezu. Hortaz, prest ez dago. Ez gizartea, ez musikaren industria. Eta askotan pertsona bera ere ez. Eta pertsona bera ere ez, lehen esaten izuna, errazena da pentsatzea baietz. Gero egia da, azkenean askotan etxai potoloena industria bera ere badela, ez? Industriak piramidearen hor gailurrean puntan arrakasta bezala jartzen duena da, plaza handiak betetzea, hirietako festetan jotzea, ordu txikitan jotzea, gutxienez 2 urtetik behin disko bat ateratzea, eta tartean ez dakizen bat single. Eta ulertu behar da hori ez dela musikari izateko modu bakarra. Ez erraza eta bakarra ez da ere. Hortaz, amatasun bakoitza izango desberdina, eta ongo dia amatasun tipo milaka. Eta ama bakoitzak edo guraso bakoitzak bizituko du modu batera edo bestera, baina nik barrutik ikusten dudan bezala, oraintxe bertan ezingo nuke industriak eskatzen duen erritmo horretara musikari izan. Gainera, horrekin ere galdetu behar nizun, uste duzu gaur egungo euskal industria prest dagoela
emakume bati espazio duin bat emateko amatasunaren zerikusian? Esango nuke ez. Zuk bilatu beharko dezu agian. Espazio duin bat, ez? Bai. Eta zuk aurkitu beharko dituzu musika egiteko beste modu batzuk. Industria doan hortara. Bai, dirura. Orduan ez zait iruditzen uztartzeko erraza denik. Egongo da jendea egiten duena, Esan nahi dut, claro, artista handiek edota baliabideak dauzkaten artistak. Baliabideak dituztenak, ekonomikoki ere laguntzak dituztenak ez kontzertuetan irabazten duten horretatik, baizik eta beste leku batzutatik ere, esan nahi dut, bueno, honetan ere egongo da jendea privilegio gehiagorekin eta privilegio gutxiagorekin. Hori horrela da, baina ez da erraza eta ez zait erreala iruditzen. Bai, nahiko nuke, noski nahiko nukela, baina ez da erreala. Orduan egin behar da ariketa bat eta pentsatu. Vale, nondik jo dezaket. Agian musika egiten jarraitu nahi dut, baina nondik, ez? Ze beste aukera ditut, gauza da, ea zenbat aukera ditudan. Eta aukera horietan ze baliabe dauden, ze laguntza dauden. Esango zenuke amatasunarekin aukera gutxitzen direla? Hombre, azkenean hor mai gainean dauden aukera guztiatik batzuk kendoken behar dituzu. Aipatu ditugunak, ez? Nire kasuan, nik pertsonalki kenduko nituzkenak. Ordu txikitan jotzea, kontzertu bat, joko dezu horrela, bueno, baino, pum, kanpora. Disko bat sortzen egotea atope estudioan astean egunero, 8 orduz, pum. Ia ezinezkoa. Kanpora. Ez dakiz zer esan, astean bitan elkarrizketak egitera joata ere, segun, gero hor norberaren egoerak asko baldintzatzen du, baina uste dut badaudela gauza batzuk zure abanikotik ateratzen direnak horrela. Gainera, lehen aipatzen genuena, ez? Askotan, esaten da, ama izaten zarenean musikatik urruntzeko behar bat dagoela, edo, bueno, behintzat gizarteak edo industriak ala eskatzen du, bestela, bueno, zerbait gaizki egiten ari zara, ez? Zure umea bakarrik ikusten ari zara, baina gizonezkoei askotan ez zaie hori eskatzen. Claro, hor pasatzen da, amatasuna oraindik ere, gizartaren zati handi batek ulertzen du sakrifiziotik. Bai. Eta zaintza erdigunean jarri behar duzu bai ala bai, eta sakrifikatu behar zara. Eta egia da, amatasunaren ondorioz gauza batzuk utziko dituzu alde batera, baina edozein erabakirekin bezala, ez? Osa esan nahi dut, bizitzako erabakiekin beti zerbait irabazten dugu, zerbait galtzen dugu edo ez galdu, baina momentu batez alde batera uzten dugu, zerbait orduan. Prioridade kontua. Claro, prioridade kontua da. Ezin dena da amatasuna beti ere sakrifizioarekin lotu. Zergatik sakrifikatu behar naiz, ez? Edo nik hasieran banuen beldur hori lehen nintzen eneritz. Eta orain naiz ama. Osa, eneritz ama izan da, eta ematen du ama bakarrik zarela. Orduan, ama naiz, ez alimanago lanean, bagian ez naiz kazetaria, eta ez alimanago ez zer egiten musikan, ez naiz musikaria, eta orduan hemen jadukazu etiketa bat, ama, bai. Kontuz, baina horren horberak egin behar du ariketa, Bai. Baina egia da, dela, gizarteak jartzen digun, etiketa bat, amazara, priorizatu behar duzu aurraren zaintza, a muerte, sakrifikatu behartzera, eta utzi barrituzu gauza asko alde batera. Bueno, Hobiak alde batera, hori da. Bai eta ez, hor norberak priorizatu behar du. Baina egia da, eta hori horrela da. Ni ama izan banaiz iraiako 20 batean, oso arraroa litzake. Bueno, asteko fisikoki zingo nuke. Hori asteko. Baina urriako 20 oholtza baten gainean egotea. Eta gizonezkoek egiten dute. Bai. Agian urrengo astean. Edo agian urrengo gunean, Edo egun bertan. Edo egun bertan. Niri gertatu izan zait. Ez dakit izan zen, orain dela 2 urte uste dut izan zela, beken merendiren kontzertuan. Bai. Kontzertua bukatu zen, eta berak esan zen, orain joan behar naiz, abisatu berri dirate, nire emazteak
umea izan duela. Ta izan zen, modu bat esateko eskerrik asko, ez kontzertua ez bertan bera uzteagatik, baina ostras. Ostras. Baina hor publikoaren gehiagoak zer egingo zuen? Txalotu? Claro. Ta, ostras, ze aita ona, ze xalatua, guain dijoa umia ezautzea. Baina momentuan, nuntzinen. Claro, claro, eta bere mazean goza makarrik. Bai, horrelako gozak ikusten dira. Ez dakit jasan duzun iruzkinik edo norbaitek zerbait esan dizun negatiboa kasu honetan ama izan zarelako eta bai musika eta bai kazetaritza momentu batez alde batean utzi behar izan duzulako. Bai, eta jaso dut hori oso gertuko pertsonekin, defendatzen ditut egin batean beste belaunaldi batetik datozelako. Bai, ez dut izenik esan nahi, baina uste dut ulertzen dela, defendatzen ditut horregatik. Eta ziurrenik gehien maite ditudan pertsonak direlako mundu honetan. Baina bai, adibidez, nik esate baterako neomak ez nuen utzi aurdun, ez negoen aurdun neomak utzi nuenean, edo ibilbide hori ez nuen utzi ama izan nahi nuelako. Eta ziur nago jende askok hori pentsatu izan duela, eta esan didate, eta beno batzu eman dizkita azalpenak, eta beste batzu ez, eta ez da ezer pasatzen, baina etxean bertan ere, ni orain nago kriston monoarekin gauzakiteko. Hori da horrela, orain txertan esaten dira zuen eritze, gauean egoko zea goltza honta, bai. Horrela nago ez, eta batzutan pasatzen dut gaizki, zesaten dut, ostras, jaztet gauza gehiago ingo musikan, edo ez naiz igoko, eta entzun izan dut, edo esan izan diate, etxean bertan, bueno, baina oain umeak intzaude. Beste etapa da. Hori aprobetxatu behar dezu. Eta esaten dut, ez, tio. Eta zergatik ezin ditut biak egin, baina gero, dator errealitatea, eta konturatzen naiz, biak maila horretan edo ritmo horretan egitare, ez dala erreala, ez da bideragarria. Orduan, orain ordu asko pasatzen ditut baita ere etxean, eta askotan esaten dure buruari. Ez aprobetxatu. Umea lo dagoenean, venga, kantutxo bat, letratxo bat. Eta gengo dut baina edo bitan, zauzkat beste mila gauza egiteko. Eta bata edo bestea. Claro. Eta orduan nengoenean ere, izan un sortea bai zarautzen eta bai piratetan latxamarekin igotzeko abestera, kriston tripoiarekin, ja. Bai, eta hor ere, baina jungo zea bestea, holtzara, baina ondo zaude, esateto, ostras, ondo balimanago, etxeko gauzakiteko, paseatzera juteko, bizitza normala egiten balimanago, abesti bat, abesteko zergatik ez naiz egoko holtza gainera, ez? Eta lehen ahaztu zait, hitz egin degunean, ea kontziliatu daiteken musika eta amatasuna, alde batetik dago musika eta amatasuna, eta beste alde batetik aurdun zauden momentu hori ere. Ez, aurdunaldi guztiak ez dira berdinak, batzuk oso onak, beste batzuk oso txarrak, baina abeslari edo musikaria den emakume bat aurdun gelditzen bada, eta fisikoki osasunaletik edo mentalki edo ez balimada gai edo ez balimadu nahi holtza baten gainera igo, ez du dirurik irabaziko, baina autonomoa balimada, autonomoen kuota ordaintzen garraitu beharko du. Hortaz, gauza hasten daia aurdunalditik. Bai, esan, bai. Zure ibilbidean, kazetaritza eta musika uztartu dituzu, eta esango nuke bi mundu ikusi dituzula, bai musika sortzen duela musikari aldetik, eta bai musika kontatzen duena, ezta? Kazetari bezala zer nolako begira daukazuzuk gaur egungo euskal musikan emakumeak duen tokiaz? Ikusgarritasuna geroz eta gehiago ematen saiatzen gara, edo saiatzen dira medioak, baina oraindik ere da nahita egiten den ariketa bat. Bai. Ez? Egin behar delako. Egin behar delako. Zuri ere gertatuko zitzaizun, eta uste dut kazetari guzti gertatu zaigula, baina zenbat erredakzioetan pasatuko da. Imaginatu zuk podcast hau, emakumei bakarrik egin beharrean, dela podcast bat ez dakiz zer
beste gauza bati buruz, eta hona etorriko, musikari buruz. Edo Durangoko azokari buruz, edo ez dakiz jaialdiri buruz, eta etorriko dira gizonezkoak eta emakumezkoak. Altuan aipatu behar izaten da askotan. Baina orekatua izan dadila, Bai. Sartu emakumeak baita ere, Edo askotan gertatzen daia, ez dakit, eskaleta bat edo zerrenda bat egin daukitzea, eta irakurri eta horrela ezin dugu egin. Emakume bat emategio sartu behar da. Sartu behar ditugu. Eta hor gero dator, beste meloi bat, eta gogoratzen nahi zuen ez dakin nun, baina Izaro kontatu zuen, bendaitu ziotela ez dakize proiekturako, eta emakume bat behar genuen, eta horregatik deitu dizugu. Musikari bat gehiago hartzen duten, ez? Karo, hor dator gero ere, hor sartzen zait gero neri ere pixkat, beldurra hitz egiterakoan ze, ez zait bidezkoa iruditzen, ariketa hori egin beharra, baina guztiz beharrezkoa iruditzen zait, ariketa hori egitea. Bai, baina da zerbait aterak beharko litzatekiena natural. Hori da. Baina zergatik ez ateratzen natural, ikusgarritasun gehiago duten taldeak direlako gizonezkoenak, Orain txertan maila altuan, esango nuke edo, publikoaren aurrean gehien daudenak beraiek direlako. Claro, estadio handiak zeintzuk ari dira betetzen. Bai. Nik ilobak ditut, txikiak, eta 8 urteko ilobari galdetzen badiozu, ezagutzen ditu musikari emakumeak, eta ze talde gustatzen zaizu. Esango dizkizunak. Eta zetak bulego, ez daukate zerbedaien aurka, baina esan nahi dut. Ez baina aurrera da. Azkenean, lehen aipatu dugun industriaren piramide punta horretan, beraiek daude. Onak dira, baina ez daude hor. Gainontzeko guztiok, baina hobeak direlako. Beste privilegio batzuk dituztelako, daude hor. Eta errazagoa delako beraiek igotzea. Orduan da pena bat galdetza ume bati. Eta zer entzuten dezu ez dakizer, eta lehenengo hori esango dizu. Orduan ume horrek egunen batean musikaria edo abeslari izan nahi badu, erreferentziak izango ditu, baina ez badu inoiz ikusi artista emakumezko bat, Salma Mesen, ez? Bai. Ez du amestuko. Erreferente falta dago. Claro, ez du amestuko. Eta gainera, esan nuke, kazetaritzan beste puntu garrantzitsu bat badela askotan, kazetaritzak erreproduzitzen dituela estereotipoak nahi gabere. Askotan ikusi dugulako egunkarietan emakumeak aipatzen direla ahots ederra duen emakumeagatik, eta gutxitan aurkezten direla beraiek direnagatik edo sortzen duten musikagatik. Ez dakit, zure ustez noski gaur egun aldatu dela hori, hobetu dela, baina zer falta zaigu oraindik diskurtso berdintzaile horretara iristeko? Hori aldatu da, baina zoritxarrez oraindik ere gertatzen da. Bai. Eta gertatzen da modu oso heavy batean. Irakurtzen ditugu artikuluak eta kritikak, nire ustez, ez liratekenak publikatu behar. Eta jarriko dut adibidez zehatz bat, dago gizon bat, senyoro bat, kontzertuen eta kritikak egiten dituenak, eta adibide bezala, untzak bere azken kontzertu eman zuenean, El Correon idazten du, El Correon ematen diote hitzak gizon honi idazteko, eta lehenengo paragrafoan bertan jartzen zuen, la descarada Josune, eta una descarada Josune y una recatada Uxue. Irakurren. Senyora horrek zer duen buruan hori idazteko, bale, jazta. Bai. Baina gaina publikatzea. Eta norbaitek irakurriko zuen hori, ez? Esan nahi dut. Jende askok. Claro. Atrebituko litzake gizon hori gizon baten proiektuari buruzko artikulu baten hori jartzera, edo bi adjetibo horiek emakumezkoekin bakarrik lotzen ditugu, edo lotzen dituzte. Eta aguntza ez direla bakarrik bi emakume, esan nahi dut. Claro, baina hortan zentratzen da.
Bai. Guk neomakekin ere izan genunen esperientzia bat, idatzi zigun elkarrezketa bat egiteko. Bidali zizkigun galderak, eta egun batzutan ez genion erantzun. Ez zait iruditzen errespetu falta badenik, esan nahi dut. Baina, ez badugu denborik izan, edo igual ez dizu nahi erantzun berehala, edo ez dakit edo zer. Bai, edo edozer zein gauza, izan bai. daiteke. Bidali zigun, korreo bat esanez, erderaz esango dizut. 7 niñas no tienen tiempo en no sé cuántos días para contestarme a estas preguntas. 7 niñas. Claro. Hola? Ez que iruditzen zait, lotxagarria, Bai, nazkagarria, bai. eta galderetan ere, leno estereotipoak estetika aipatu degula, eta gainera aipatu dezula, galderetan gogoratzen naiz, aspaldi gertatu zen, baina galdera bazen zerbait estetikari buruz, fisikoa, bueno, ulako galderen bazen. Pues no sé, zer kontatzen didazue, zuen estetika irudian nola zaintzen dezuten, nola tal, eta parentesia artean jarte zuen, que me parece bien, Barkatu? Ez que ez nago zure iritzia eskatzen. Etzean ere aita, osea, bai. zer da hau, zer Ez da dakitzen hau? momentutan pasatzen den kazetari baten burutik, Claro. gainera izan behar duela zerbait objektiboa. Gauza subjektiboak sartzea elkarrizketa egitekerak orduan dira, ez dakit. Eta horrela, eta eske badakit, eskua sutan jarriko nuke, izango bagina 6 mutil taldean, komentario hori ez litzatekela hor egongo. Eta ez luke bidaliko ez, 6 niños no tienen tiempo para, 6 niñas. Irutze zait lotxagarria, nazkagarria, salatu beharrekoa. Ez que gainera da despektiboki egindako da komentarioa. despektiboki. Bai. Eta idazten dituen ia artikulu guztiak daude despektiboki idatzita. Gauza bada, zu musika kritikoa izatea ez, eta zure artikuluak kritikak izatea, eta hori noski baietz. Baina hori, eske ez dut ulertzen nola publikatzen den ere, eta nola onartzen zaion hori, eta nola onartzen den, eske gizon hori lanean ez dakit egotea. Zerbait eukiko du, txantxoiren bat edo, baina ez dut uste bere artikuluak irakurtzen dituen mundu guztiari gustatuko zaionik idazten duela, orduan. Claro, baino, bere irakurletatik, 10 irakurletatik, 7 hori irakurtzen badute, eta pentsatzen, eta egiten duten komentarioa balima da, imaginatu, bai, Josuneri ikusten zaio mas tal, eta eske ja, ari dia sartzen bere jarrera matxistan azkagarri hortan. Eta okerna askok irakurriko dutela, eta ez direla ohartuko jarri duen hori gaizki dagoela. Claro, zebet aurrekok nire irakurtzen ditugu gauzak. Bai. Espazio sakonago izan ondoren, beti gustatzen zait, tentsiere mutik nola baita ateratzea. Zaila egiten zait ere, aldaketa egitea. Baina horregatik azken atal moduan joku moduko bat proposatzen dut. Vale. Eta horretarako tor galdera azkarren tartea. Izango dira 12 galdera. Eskatu dizut bakoitza hitz bat edo bi hitzetan erantzuteko, bueno, igual utziko dut esaldi bat beharrezkoa bada, baina saiatu hitz bat bitan erantzuten. Izango dira 12 galdera, simple eta labur erantzuteko eta alden azkarren. Vale, Presio, bai. Bagoaz. Zer da musikaren bidez transmititu nahi duzuna? Unean unekoa. Industriaren gaur egungo egoera. Musikaren industriaren. Selektiboa eta irregularra. Euskal musikaren etorkizuna. Oparoa, espero dit. Musikan superbotere bat izan beharko bazenu zein litzateke. Musika tresnak egun batetik beste ikastia. Ostras, ona, vale. Musikaren industriaren oztopo nagusiena. Industria bea. Inspirazio iturria. Bizitza.
Holtzan sentitzen duzun emozio nagusia? Adrenalina, bai, motivazio. Sortzeko momenturik onena? Epairi gabeko momentu bat. Musikaren bidez aldatu nahi duzun gauza bat? Gauza asko. Gauza asko. Euskal estena definitzen duen hitz bat? Anitza. Zure publikoa definitzeko hitz bat? Ez dut ezagutzen oraindik. Ez ezaguna. Balio du. Eta 2026-eraiko zure helburu nagusia? Oh. Hemen esaldi. Vale. Denbora askoan helburuen zerrendan dauden gauzak tatxatu eta berri gehiago jartzea. Vale. Eta musikan? Eta musikan... publikoari zerbait erakusteko gai izatea. Galdera hauekin amaituko dugu. Gaurko elkarrezketan uste dut hainbat bide ireki ditugula. Uste dut amatasunari ere bere tokia eman zaiola, eta badela zerbait Euskal Herrian hitz egin behar dena, eta oso gutxi hitz egin dela musika eta amatasunari buruz. Kazetaritzatik ere, lan asko daukago egiteko, kasu honetan. Eta nik eskerrak besterik ezin dizkizut eman, gaurkoan gure izateagatik, elkarrizketa polita gurekin izateagatik, eta mila eskerren eritz etortzeagatik. Zuri eskerrik asko, lako espazioak sortzeak. Eta zuei, hurrengo astean ikusiko zaituztet, eta jarraitu gure atal guztiak entzuten eta ikusten. Eskerrik asko.